Kortariko gordan jaio ginen, eta etxe bizi gara. Eta bizitu gara bain arte, eta beti ibili gara gustoraz. Aita, ama edo dela delakoa gazindan azatik, edo mendien ardikin, edo behiekin etxe ingurutan. Gustatzen zaigun lan bada, eta gustora hiltzen garen zaun aldea bai. Nik uste baztan guztien dagoen xokoik berdenetako bat izan direk. Guri. Lauta asko igeztu, baino leku edarra da. Jende honez izitzen dire igual bideakin, baino erratzen dute gauza edarra dela. Gu ezkara hartzen beti hor gaudelako, eta hoi, ohituratu garelako, baino ez nuke aldatuko dudik gabe. Bero handik eta gero piztina jarri ginen, baina horretik beheko erreka gatek ginen. Fresko goten zen, baina bueno, lehen da biziko saltoa kostata, bigarren nahi ongi. Ezkur garaian eta hola. Ja ordu sartzen dira ardi behitien, eta ordu arte egoten dira txuelan normalean, mendien. Eta garai hortan gehien bat urbiltzen diren errota, erreka alde hortara, baina bueno, gehien bat etxe ingurutik eta ibiltzen. Erreka txiki dire, bat infernuko errotara gaki dena, bestzea Urdazui aldera gaki dena erreka, indarteko zelaitik, eta erreka neko txiki dire. Hasi ginenean gaznatekin marginuela pentsatzen, ni arantzazuko hartzen eskolan egon nintzen, eta, hango maisu gertzen zuen izena behatzela albezain ongi pentsatu, eta, eman ginean azkenean nire buruko horkari eman ginean infernuko gaznan izena, eta egia harran azertatu ginuela. Azken jende handiz bizitatzen du infernuko errota, edo zinferitara gaten zainean ja pixka giatzen dute nongo izan daiteken, eta izen bat igual sekula atzen duko etzaion, behin aitzen duen horri. Gaten gara goiti, ardikin atxura aldera, eta batzutan priseka eta bertzetan gaten zara lasai xamar. Zure ardikin egoten zara, egiten duzu inbarrekoa, eta gero gan egoten zara igual jarrite alde batera bertzera behira, eta gauza darra da. Bakarri bali mazadu eta ez badago inor, gustora egoten zara alde batera bertzera behira, lasaitasun ikaragarri egoten da, eta azkenean zaude zu, zakurra eta zure hartaldea ez dago bertzea inor. Errota aldean eta inbeste turismo ibiltzen da, eta guretako gauza hon bada, etxete datetik pasten dira inbertzeko etxe, eta orden honiz gelditzen dire, gazna erosten dute. Eta, gazna erosten duten bitarten gure saietuko gara lana albezain ongi egiten, oain indugun bezala, eta inguruk eta dena garbi mantatzen.